festak izateaz aparte, arraungiro ikaragarria dago hemen, zale asko etorri dira eta beste herrietatik, bai Orioren jarraitzaileak, bai Santurtzirenak espreski playoffari begira, Zumaiaren jarraitzaileak ere bai, jakina Galiziatik ere bai, beste sortatxo bat, eta arraungiro ederrean doa arratsaldea, eta horrela bukatzea nahi genuke, eta igaz izandako amaiera tristea ere, ez dut gogora ekarri nahi. Beraz, ohorezko txanda hastear da, eta Jaun Andreok, hortxe ditugu pronto lanerako lau trainerua. Begira, mutildenak, tiranen baborreko bandeia osoa abantean, eizeak trainerua mugitzen duela. Bandera txuria, lehorretik. Eta Hondarribia ere abantean, babor guztiak abantean. Eta astindu du bandera gorria, itxasoko epailea. Hortxe doaz beraz, Jaun Andreok. 10. segundua bete da. 15. Kaikuren irtera oso zorrotza. Hondarribiarena ez ainona. Hortxe doaz. Kaiku kaskar lortu du errenta. 2 segundu Tiran eta Urdaibairi. Hondarribiri 3. Denbora gutxian, egia treneru bat, ikusi egin beharko, hemen Tiranekoak ikusten ditugu, palka txikiarekin, eta gainera, tapakia jarri gabe. Gaur ondoko itxasoa dela eta etzai euri sartuko, baina haize olatu horrek, aurrean bizutza moduko altzatzen du, eta aur desente sartzen da alakoetan, treneruan. Guztia palka txikiarekin. Baita Urdaibai ere, baina hauek taparekin, argi eta garbi. Hor ditugu, Kaikuk Hondarribiri 1, Tirani 2, Urdaibairi 3. Izango dira hemen ere goraberak. Hemen etxako traineroaren aurkezpena. Etxabe prestatzaile eta patroi lanetan Aranberri. Eta ipagarria gaur kanpoan dela Enrique López. Hori da, Moises González ekarri du bere tokire eta Inigo Aldai. Babor espaldan sartu du. Eta Imanol Etxeberria estriborrean, Miguel, 3. tostan, eta espaldan, Mikel Ojeda. Lau aldaketa kontxareko treneruak inalderatuta. Mutiko asko, arrobikoak, eta nik uste mutiko hauek kolpe hartu zutela, kontxa kontzitik kanpo haien burua ikusita, eta etorkizunari begira, Etxaberen erabakia gaur, herrian, zalen aurrean, aukera herriko arraunlarientzat. Hori da, garrantzitsua, aurten Bermeoren alde esan, aspaldiko urtetan ez bezala etxeko gazte desente ikusi ditugula, eta entzat garrantzitsua etxean jokatzea. Hondarribiaren ere aldaketa batzuk bai, Bagorre Armanes Aldai eta Nerretxat geratu dira kanpoan, eta Mikel Orbanen ukera sartu da, aurrean. Eta estriborrean berriz, Fernando Valencia kanpoan geratu da, eta bai Jon Larrañaga eta Kari Uranga barruan dira estriborrean. Bueno, eta Kaikuren ikusten ari gara orain, Kaikuk espero zitekeen Jose Luis Kortak aldaketa batzuk egingo zituela jakina zen, eta egin ditu, eta Donostiako banderan ontzitik kanpo geratutako batzuk gaur barruan dira, eta normala da kasu honetan Jose Luis Kortaren jokabidea, Eder Duran, David Camacho, normala da, gizon hauek hor barrura sartu izana, Salbaño ere sartu du, Miguel Ángel Ruiz ere bai. Hori, Diego Hermovera, Astelarra, Camacho, bai. Esan dakoa bete egin du Jose Luis. Bai, baina bestalde esan, mutila behi ligan zehar erakutsi dutela zen mailatako tripulazioa osatzen duten, eta okerrez panago, mutil dantza honekin, estropalari dantza honekin, horten bederatzi banderi irabazi dituzte, eta esate baterako Eder Duran edo David Camacho edo Miguel Ángel Ruiz bat, ligan titulartzat arditzakegu. Bai, noski. Kaiku eta Hondarribi parean, 5 segundura Tiran eta Urdaibai, 5 segundura. Kaiku, Hondarribi, Kaiku. Mikel Orbañano zenitzak ere ekarriko ditugu pantailetara Euskal Telebistarekin hitz egin du estropada atarian Mikelek, eta hementxe dituzue Hondarribiarren entrenatzaile eta arraunlariak esandakoak.
Kasue. Bai, bueno, zuk esan bezala, ja bukera iristen egia, eta ja pixkat desiatzen bai ez, bukatzeko. Da gure helburua izangoa, alik eta maila honenen bukatzia. Gustatuko litzaiguke bigarren postu horrei heltzia, iruditzen zait gure eskura egongo gala, eta bueno, nahiko ondo dekaula. Baina, bueno, bai nahi genduke, bi estropada honekin bukatzia, eta nola, zapore hon batekin bukatzea duen. Zapore honarekin bukatzea helburua Hondarribiarrentzat. Demoraldi ederra egin dute, ligan batipat demoraldi bikaina eta gero garaipen historikoa Espainiako txapelketan ibon. Bai, 5 bandera lortu dituzte, ligan esan beharrik ez, estropada egin dituen. Nik uste dut aurten Kaikuren pare ibili den traineru bakarra, bere izan dela, ez du hartu eta aurretik ere ibili da. Ia hemen Hondarribiak irabazi zuen, azkeneko luzeko gogangarri batean, eta gaur bere aukera ere izan dezake, badakigu itxasuan eta ondo konpontzen den taldea dela, eta aukera izan dezake. Ira Castrok aurreko txandan markatu duen denbora, 5:34, txikitu ingo dute hori orain. Handa, Kaiku, 5:18, Hondarribik 2 gehiago. 5:20, Hondarribik, Tiran 8 Urdaibai ere bai, 5:26, Tiranek eunenekoa kontutan hartuz Urdaibai 5:27, orezko txandako 4 traineruak, aurreko txandakoak baino bizkorrago. Bai, eta ikusten dena da, orezko txanda hau, bitan poskatu zegula. Lehenbiziko 5 minutuan Tiranek 8 eta Urdaibaik 10 galtzea, askotxo bezala iruditzen zait, eta orain berriz, balizatik aterata, Kaikuk traineru oso bat sartu dio Hondarribiari. Eta hor helikopteroko irudian garbi ikusten zen, ondoko itxasoak nola trabeska boten zuen. Haize olatua bai, hori poparetik dator, iparrekialdetik, baina ondoko itxasoa trabeska nola sartzen. Eta Kaiku tartea zabaltzen, Bai. Kaikuk Hondarribiri 8, Tirani 11, Urdaibairi 13, momentu txarrak hauek Hondarribiarrentzat. Lankideok Bermeotarren presidentearekin gaude hemen, Josu Zabalondorekin hain justu ere. Josu, jaigiro ederra dago hemen, arraun giro ederra gaur hemen Bermean. Bai, kriston arraun giroa eta kriston jentean giroa. Pena, danantzako ezin dela bandera lortu, edo zailkapena orako lortu, bai, ni pena doka ganara, Santurtziarrek bizkaitarra moduen, nahi jogotalako bizkaitar bat izetzi, bai, bihar bondi aukera dekie, bestala batzu, zoriondu beste iri eta amaitzuta gero kriston parrandetu egun da hemen gauzan danor. Seguro, baietz, hemen presto ongo dira asko eta asko. Lehiari dagokionez, Urdaibai orain da gehien galduta dagoen trainerua. Bai, oso txarta galtz, ez dakit zer pasadan. Okin jo esperantzatzua herriko bandera edazteko, baina, ikusten da ez dala posible. Legin dugu gara gaur ezpan bizarkoa egiten, baina, oso txarta uste dut, ez da itxa 14 segundu ez dut ikusten noin. 14 uste bai. 18, joder. Dondino beste luze pare bat lotzen dira. Bizarrengo dugu beto, seguru. Hoize galdetu behar nizun biharko zer? Asmoa badako, aldaketak egin diez, herriko jentea badago gaur sartzen bizunak txapleketan Donostin iztizena egon, eta, esperantza homilak edan, horrepe behar badan ebalengo zuen juerga apurtzi bat, jaiatir eta garrizpetatu edan operan gogue, eta ganera ikusita ligan ja 3. postuen hor salkatuta gauzena, ez usten galduko dunik. Post-posik, temporada maitxeteko gogugaz, nekatuta gu, eurek ez egongo dira, eta posik ganera. Josu, mila esker eta sorte hon gaurko, ze gertatzen den. Bale, eskerrik asko. Gaurkoa erabaki nahi du lehenbailen Kaikuk. Gaur bertan izan nahi du matematikoki ligako txapeldun. Kaikuk Hondarribiri 9, Tirania 17, Urdaibairi 18, oso metro gutxitan galdu ditu 4 segundo Hondarribik eta orain Kaikuren errenta handia da, 3 trainerutako errenta. Hori da, askotan dioguna, Mikel, bakarren batek estropada jarraitzen ditunak esango du. Aztuna garela, baino, lehenbiziko bueltatik atera, hor olatuzka bat hartu tartea zabaldu, eta 7. minuturako, 8-9 segundurekin joatek ikeragarrizko patxara ematen du, arraunketa asentatzeko garaian, patxara hartzerakoan, eta, iaz, dengo aztean, Kaikuko errazti eta gogoan ditut gentza berak, nola bandera eskeni ziren, kanpoak geratut ziren mutilaiei, eta zen, ia erabazten dugun banderaren bat datorren astean, eta hor, traineru horretan, irabazteko gogo ikeragarria egongo da, mutil horiei bandera eskaintzeko. Eta besta alde esan,
Urdaibai balantzaka ikusten zela, eta gaurko giroarekin trainerua balantzaka baldin badator zehazka bezala, zihizka bat bezala, ez dagoela zereginik, eta horrek ikusten zen, baborrak eta estriborrak, desoreka ikusten zen. Kaikuk berriro zabaldu du, 11 segundu Hondarribiri, Tirania 17, Urdaibairi 19. Tarte handiak. Naturak gaurko egunerako ekarretako baldintzak ere horretarako oso aproposak. 36 pala terdian, Hondarribia, eta Kaikuri ere hori sartu dira. 36 pala Beste terdi. bitxikeri bat orain demorak ikusten ari nintzen, Oriok, playoffeko demorarik onena, 21, 20-80. Astinerok, bere txanda irabazita, 21, 22, 16. Tatua. Besterik gabe. Bai, hor beti izaten duguna, ezta? Txanden artean, txanda ezberrin artean alderaketak beti arriskutsuak izaten dira. 10-0 Kaiku. Kastrok 10-23. 10-0 hauek egan egiten ari dira. Hondarribiri 8, 10 eta 13 markatu dute hauek. Hor da orain Tiran. Ziago amanduna Tiranek. 15-era, 10 minutu eta 20 segundu Tiranek. Eta Bermeo 19 segundura Urdaibai, 10 eta 24. Alata guztiz ere Urdaibai. Aurreko txandan, estropada puntuotan azkarrena izan dena baino, 9 segundu bizkorrago. Castro baino, 9 segundu bizkorrago. Zailkapenak erregulartasuna saritzen du eta gutxitan esaten ditu gezurrak. Bai, horra askotan aritzen gara, kalea dela, txanden artekoa dela, baina normalki urte bukaeran estropadek norbera bere tokian jartzen dute eta 18 estropa eskautako liga batean, horrik uste dute suerte txarra edo bexeagoa izan daiteke, baina estropadak bere tokian jartzen duela bakoitza. Eta Kaikuren inguruan izan, estropada oso bideratua daukala. Horiek dagoeneko martxa hartua daukate, arraunketa hartua daukate, asentatua, fizikoki bikain daude, motivazio aldetik ere, batetik, lehen esan duguna, kontxa jokatu zuten ordezkoei eskeri nahiko diote, eta bestetik, presidenteari ere esan nahiko diete, orain renovazioaren garaia bazatorrek. Nola, plantilla apalagoa eta merkeagoa eta batzuk kanpora, ni ez, Hori da. Ni ez. Monjeren hitzen arabera, hor denetzako tokirik ez dago. Argitz egin zuen boga saioan, aurreko astelenean, beraz, arraunariek aterako zuten hortik ondario. Bai, Javi Perezi berari, Monje hitz egiten ari zela, arpegia, aldatu ditzaion, eta hor nahiko dute demostratu presidenteari, Lakideok Frantziz González Etxabarrirekin gaude hemen, Hondarribiako ordezkariarekin hain zuzen ere. Frantziz, betiko lehia ikusten ari gara, berden artean. Bai, horixe da, nik uste dut, estropada ona ikusten ari garela gaur ere, lehenengo luzean hor egon gara Kaikurikin parean, lehia bizian, eta lehenengo ziabogan ikuste dut erabaki horra izan dela, guk ez dugu oso ziaboga ona egin, eta beraie ziaboga oso azkarra egin dute, eta segituan diferentzia handian hartu dute, eta hortxe mantendu dute, bigarren luze osoan diferentzia mantendu dugu, hirugarren honetan ere, baina pena izan da. Estropada hasi aurretik Mikel Orbañanosekin egon gara, eta berak esandakoaren arabera, bigarren tokiari eustea da helburua orain ez da. Bai, horixe da, ikusten dugu lehenengoa ezinezkoa, ez baldin bada horrelako desastren bat gertatzen, baina bigarren postu ere nik uste dut bikaina dela guretzat. Gaur ez bada bihar, 6. garaipena lortzeko? Gu beti asmo horrekin ateatzen gara, badakigu zaila dela, oso zaila, baina asmo horrekin atea behar dugu eta lehiatu bukaera arte. Frantziz, eskerrik asko eta sorte hon. Eskerrik asko. Hondarribiaren azalpenak, Kaikuk Hondarribiri 10-11, Tiran 18, Urdaibai 21 Ibon. Bai, eta estropada lehen esan duguna, lehenbiziko ziagogatik irtenan puskatu du estropada Kaikuk, eta arrezkero, 7. minututik ia ez dio Hondarribiari bentajarik atera. Hor garbi ikusten zen, Hondarribia orain Kaikuren abiadura berean doa, arraunean, 34 pala terdian, 35ean, eta garbi ikusi da, ubera pasatzen ari zela, hankekoak esartzen zuen, lehen aurreko palan, aurrekalariak utzitako uberaren, palada uberaren, aruntzago horrek esan nahi du, ontzia azkar doala, baina Kaikuk momentu batean estropada txikitu du, hor ez dio heldu, eta hori izaten da kontua. Estropada etetzera doanean, heltzea. 13 igo du, errenta Kaikuk. Kaikuk gaur nahikoa zuen Hondarribiren aurretik bukatzearekin matematikoki txapeldun izateko.
hori lortuko du, eta gainera Bermeoko ikurrina eramango du etxera. Horrek ere badu bele balioa, esan behar dugu, Kaiku gaur ez dela traineruarekin Bermeoko portura etorri, eta oker espanago Mundakako kai aldera edo joanak izan dira, eta handik etorri dira, eta, bueno, ez da gustagarria hori, baina joan zen urteko tirabirak eta gora berak ikusi eta gero, nik uste segurutik jotzea eta gauza gehiago ez berotzea erabaki duten. Nik uste du lehentasuna zela, iazkoa bintzat ez errepikatzea. Badakigu hau tristea dela, horrela bukatzea, Sestaoarrek ezin Bermeora etorri uretaratzea, eta alde horretatik bakean gera, eta nik uste dut ea pixkanaka egoera bek normaltzen diren. Kaiku GPS-a jartzea bakarrik etorri hemengo arranpla honetara, eta martxa honetan bandera hartzera ere bai. Kaiku Hondarribiri 14-15, Tirani 19, Urdaibeiri 22, eta Tiran hurbildu eginda, edo behar bada Hondarribi atzeratu, biak batera. Bai, eta kontuan hartuta Tiranen azkeneko luzeak, hor izan dugu, estropada honetan interes guneia bakarra, Tiran ea estropadan sartzen den, Hondarribiari bigarren leku hori diskutatzera. Hantxe dira. Oskar Gomezi oiu egin dio patroiak, Cristian Garmak, eta hantxe ditugu maniobra egiten. Kaikuko gizon. Segurutik maniobra, garbi ikusi da. Eta 40. Zabal nola sartu den, segurutik. Sarrizkatzera, gero sartzen ari den Hondarribiarekin arazorik ez izateko. Hondarribiak ez du agortu du. 14 segundura. Hondarribi 15 eta 49. Tiranek 16-0-2, Urdaibaik 16-0 Urdaibaik Kastrori, aurreko txandan hirugarren ziabogan azkarren izandakoari 25 segundu. Bai, tartea, orain lehorreti nire irudipena da, haizea pixka bat giroak goxatzera bezala egin duela, gero anemometroak eta begiratu beharko ditu, baina hala dirudi, behintzat giroak goxatze aldera egin duela. Horda Garma! Posik, gozatzen ari dira hauek. Hau da egoera perfektua arraunlariaren zat. 14 segundoko aldearekin, luzio bat falta, estropada kontrolpean, nekea ere dominatuz, martxan dabilen treneru bat, egoera guztiz gozagarria, eta hauek orain arraunketarekin eta garaipenarekin gozatu egingo dute azkeneko luz horretan. Eta begira ontzia, ze horrekatu zetorren, irudi horretan garbi ikusten zen, ia balantzari gabe guztiak batera joz, arraunen arteko angeluak ere ia perfektuak, eta horrek esan nahi du, ontzia badabilela ontzia. Hor datoz Kaikukoak. Dozen erdi bat aldaketa eginda, Kontxako garaia kontutan hartuta ibon. Eta hoientzat gaurkoak balio ikaragarria du. Guk liga matematikoki irabazi genuenean parte hartu genuen. Horrek aberastu egingo du psikologikoki kuadrilla. Bai, eta mutil horientzat ere zailtze aldera eta bereien kurrikuluna osatzeko eta prestigio aldetik Aztelarra bat, Diego Hermoreo batentzat, Sal baino leno bere garaipen handia lortutakoa zen, Camacho, Duran, oso pozgarria. Garria da, esate baterako biankekoak aldatu, Carlos Rodríguez eta Benito San Martin esate baterako, beti da arriskutsua hankekoak eta alako postu estrategikoak aldatu eta treneruak berdin funtzionatzen ikustea. Besteak beste, hor ere ikusten da, Jose Luis Kortaren lana. Askotan esaten dugu, Jose Luis zer esan du, zenbat berotu den, hau dala, bestea dala, hori bai esaten dugu, eta beste kontu hauek ere bai. Bere osotasunean doa, Jose Luis Korta. Garbi dago. Aurten asmatu duela, arraunean garbi dago. Aurrera zara. Bai, hemen daukat Suso Núñez, Tiran ontziko ordezkaria zuzen ere. Suso, estamos en la anteúltima prueba de esta Liga San Miguel. Estáis terceros ahora mismo a 22 segunditos de Kaiku. Kaiku ha empezado muy bien hoy, ¿verdad? Sí, supongo que hoy habrán venido a sentenciar ya la Liga definitivamente y los demás hacer lo que ellos nos dejan, ¿no? A ver si ahora
de aquí a la meta pues intentamos aguantar por la popa Urdaibai e intentar acercarse todo lo que podamos a Hondarribia y si podemos pasarle mejor. Pero en general, ¿qué valoración haces de esta temporada para Tirán, para vosotros? La temporada ha sido maravillosa, o sea, a nivel trainera estar en la tanda de honor prácticamente todas las regatas es un éxito y después fuera de la liga tanto los campeonatos, el autonómico, la concha o el resultado del campeonato de España pues también son muy positivos. La última, Suso, ¿cómo has visto a Megrove en el playoff? Pues bueno, yo creo que hoy le han pesado un poco los nervios y la mar estaba muy difícil y bueno, creo que no han ido cómodos en toda la regata y es una pena sobre todo eso, el perder tiempo, ¿no? Bueno, puede ser tercero o cuarto, pero cerquita del segundo, pero esos segundos que les ha metido Zumaya pueden ser decisivos ya mañana. Bueno, pues muchas gracias y suerte para Tirán. Gracias a vosotros. Atzetik estropada asko iztutu da, Erne, Tirán sufritzen ari da, laugarren tokian da, Kaikuk errenta Hondarribiri, baina Urdaibai Hondarribiren parera etorri da. Urdaibai luze ederra egiten ari da. Tirán urruti 26-ra. Zaleak berotu dira, ikusi dute Bermeo atzetik aurrera datorrela eta nola berotu gainera, nola suspertu. Urdaibai bigarren dator, Hondarribirekin leian. Kaiku aurretik, Kaikuk bandera irabaziko du. Matematikoki San Miguel Ligako garainea izango da Kaiku. Bihar jasoko dute sari hori. Gaur albistegia 7 herritan dugu eta ez dugu demorarik bandera emate hori eskaintzeko, baina bihar hartuko du txapeldunaren koroa Kaikuk. Kaiku, Hondarribi bigarren garbi kokatu da orain. Kaiku irabazle eta txapeldun. 20-24 Kaikuk. Hor dator orain Hondarribi, azkenean heldu dio bigarren postuari. Hondarribi bigarren, bai Hondarribi, Urdaibai hirugarren orantxe eta atzetik Tirán. Gaur ez da bete, Tirandarren amaiera eder hori askotan ikusi dugu, baina gaur demoraldiko leloa ez da errepikatu. Ez, aben inguruan beti dioguna. Gauza oso napae, baina erregulartasun hori falta zaiela eta gaur, txamponaren beste aldea erakutsi digute. Urdaibai errekuperatu eginda, bigarren ziagogan 11 segundu galtzen zituen Hondarribiarekiko, aurretik ere jarri da, baina gero azkeneko unean Hondarribiak asmatu egin du poparean, eta begira, bigarren postuari eustea lortu du Ama Guadalupekoak. Hor dira, Sestaoko gizonak, demoraldiko erregeak, ligako nagusiak, posik dira eta karma banaka mutilak zoriontzen ari da eta estropada ederra egin du hasi eta bukatu, goiti bera nagusitu da Kaiku. Bai, gaur ere kontxan bezala, Miguel, lehenbiziko GPS-aren erreferentzian, uste dut segundu bat, 40. segundurako minuturako 2 segundu bazituela. Hori traineru erdia pasatxo daia lautostako aldea da hori. Hondarribiak heldu dio lehenbiziko luzean, 2 segunduko aldearekin sartu dira ziagogan, eta gero puskatu du estropada. Zara, aurrera Kaikuko ordezkariarekin. Bai, Pedro Maria Bandorekin nago hemen ordezkarien armaia honetan, zorionak 2 aldiz, gaurko bandera irabazteagatik eta San Miguel Ligako garaia izateagatik. Bai, egi da, kadun gu petzeko baino asko zerrezen dela, dinote errezau, ze, ez da ohikoa gaur atera dugun distantzia, ez da? Seguratzen kalea hobena gure izan dela. Hala eta usteot beste txanda konparatuz, ubera bere beste txanda baino bera guain dela. Eta hori aldaketa batzuk ere egin dituela Jose Luis Kortak. Bai, konparatu lehengon pasan honekan norko txanatara ziren jentia gaur 6 aldaketa egon direla. Baina, hori da arrakasta nik uste dut liga guztian zehar, hor txandatu egon direzenak eta ikusi da bai hemen gaur atara dirizenak eta beste pasadan domekan bere jente ona dagoela eta baina zorion txarrez hortxe amairon arten batzuk kapoan geratu dire. Pedro, zorionak, benetan, San Miguel Ligako garaile izan bilakatu zaretelako eta bihar aber zer gertatzen den Portugaleten, eskerrik asko. Bai, espero du biharko jentea zeotarrak eta bizketarrak jarretxeile danak alegun garela. Osondo bagur. Zorionak Kaiku Arraun Elkarteko zale guztiei. Posgarria da, benetan Ibon Gaztainazpi horrelako jendetza ikustea hemen, arraun giro bikaina izan dugu eta gozatu galanta hartu ere bai. Arraunarentzat egun polita hemen Bermeon, hemen sailkapena Kaikuk 20-24, Hondarribiak 20-58, Urdaibaik 20-50, Tirán 4, gero Astillero 5, 6 San Pedro, 7 Castro, 8
San Juan zailkapena ikusiko du orain eguneratuta, eta patroien zailkapena ere komeni zaigu jakitea, ikusteko hor nola diren gauzak. Kaikurentzat 167 puntu, Hondarribiak 164, matematikoki Kaiku txapeldun da gaur bertan. Urdaibai 3. 151arekin 4. tiran, gero San Pedro, 6. San Juan, biharkoari begira burruka 7. posturako Castro eta Astilleroren artean. Portugalete, Pedreña, Zumaia eta Zierbenak maila galdu du, eta Zumaiak burrukarako gogo latza erakutsi du gaur hemen. Gogoratu gaurko